Eta A, B eta D mailekin sartuko gara orain, bai? Kasu hontan, epaimaikideak izan dira Maitane Legarreta Etxezarreta, Miguel Ángel Mintegi Larraza eta Irati Rikon Santoyo. Eta idazkari lanetan gure Ane Barandiaran Lizarralde. Hasteko D mailarekin hasiko gara. D mailan 2010 eta 2011 urteetan jaiotako eskualdeko ikasleak ditugu, bai? Ez soilik behasaingoak, eskualdekoak baizik. Eta bertso atalarekin hasiko gara. Kasu honetan Miguel Ángel Mintegik emango dizkigu sariak, epaimaikidea bera. Kaixo Miguel Ángel. Bueno, eta hasteko bi aipamen sari ondorengo bertsoen egilei. Klima aldaketa. Lea Galparsoro Elias. Txalo bero bat, Lea. Zorionak. Eta bigarren aipamena, nire aitonamonak, Araitz Imaz Dorronsoro. Araitz gustora eta bere aitonamonak ere ez da, seguru. Txalo bero bat. Eta sariekin hasiko gara. Bigarren saria 80 € eta oroigarria, Beñat Unanue Sarasola, Atxona Pedrori bertsoak. Zorionak, Beñat. Eta lehenengo saria 150 € eta oroigarria, Izadi Furundarena Agirre, Ispilua. Oso ondo, zorionak bertsolarioei. Eta prosarekin jarraituko dugu. Hiru aipamen sari ondorengo idazlanen egilei. Naia Jabarrabila, ezin iesi egin. Naia? Oh, etzegu Naia etorri. Bueno, ba, Naiari iritsi araziko diogu saria, eta 50 €ak noski. Bigarren idazlana, aipamen saria jaso duen bigarren idazlana, Eguzki Lorea, Sara Estensoro Arrese. Sara, bai, hemen dago. Zorionak, Sara. Eta hirugarrena, Izadi Furundarena Agirre, Euskara DBH bat ze. Idazlaren izena hori alda? Hau, errepikatzea ja, deu! Izadi, zatoz. Hau alda titulua, Euskara DBH bat ze? Wow, originala benetan! Ederki. Eta sariekin hasiko gara. Hirugarren saria, 70 € eta oroigarria. Maili Telleria Aldaz, Ispiluaren aurrean. Zorionak, Maili. Bigarren saria 110 € eta oroigarria, Jalo Nueue Leue. Elene González Aramburu. Zatoz, Elene. Ederki Elene, Elene, ez du nahi. Titulua nola esaten da?
Eta zer esan nahi du? Bizitza berria, oso polita. Txalo, bero bat. Eta lehenengo saria, 150 euro eta oroigarria, Katalin Zurutuza Eskixabel, IESA. Zorionak, zorionak denoi. Bai, noski. Gustora entzungo dugu, ezta? Zer? Bai, ez? Bai. Hemen, Gazan, egoera izugarria da. Egunero jende asko eta asko hiltzen da, eta kanpoko herrialdeek ez digute laguntzarik bidaltzen. Laister, herrialde osoa akabatuko dute. Guk, biztanleek, egin dezakegun gauza bakarra ies egitea da. Nik ies egin nuen nire etxe ondatutik. Ies egin nuen Al-Shifa ospitaletik, eta etorkizunean ies egingo dut botako dituzten 1000 bombetatik. Gainera, urte berria hurbil da. Garai hauetan, jendeak urte berriako planak egiten ditu, eta erronka jartzen dizkio bere buruari. Kirol gehiago egitea, ordenatuago izatea, baina nik urte berrirako nahi dudan gauza bakarra, bizirik erautea da. Denok akabatu nahi gaituen guda honetatik ies egitea alegia. Mila esker gurekin pasarte ederrau partekatzagatik, errealitate gordin bat guregana ekartzagatik eta hain ondo idaztagatik. Eskerrik asko. Eta eskerrik asko Miguel Angel saria banatzagatik.